Edizioaren azkeneko proiektzioa dela, gaurkoa, urrengo hilabetetan ezpena, seguro, eta gurekin dago gaur Begoña del Teso, oso ezaguna da zuentzat, zinemaldiko kolaboratzailea eta zine aditua eta bar. Oso gauza berria da, ze normalean pelikulak, telesaiak, ze geroz eta berrikuntza handiagoak dauzkate, eta horrela. Eta orain ikusiko dugun kapituloak 80 minutu irauten ditu, eta mesedez erreparatu iezaiezue kukiei eta familien arteko harremana. Zenta edo gero ETB-n eman zuen Ilunabak aldea. Orduan beti intriga, tensioa. No, pero, zati bakoitzan... Eta orain guztien artean aztertuko ditugu kapitulonen hainbat alderdi. Egoera bat izan daitekeela, baina guk egoera honetan sakondu dugu eta pentsatu dugu hurbileko etorkizuna izan gertatu daitezkeela. Eta zer bihurtu daiteke realitate eta zer ez? Nik pertsonen ezaugarri gehiago ikusten dizkiot makina baino, azkenean sentitzen du, nahi mena dauka, aukerat, bada gai aukeratzeko. Ez da joera dute hori. Eta, hau da. Elkarrikoti bat edio ematean, gehiagida. Porque orain adibidez blokeatu dezakezu pertsona bat, pero...